hauek dute noski, badakizuen, dantzen ondoren, eurak eman beharko dute euren puntuazioa. Eta, besterik gabe hasiera emango diogu, arratsalde honei, Koprai arratsalde honei. Ongi etorriak eta eskerrik asko, eta hasiera emango diegu prest dauden momentuan eta igoko dira nahi zutenean lehenengo bikotea Jone Arriaran eta Germán Aramburu Azpeitiarra, txalo beroa!
bigarren aria prestakagu. Beraz, bigarren bikotea, Male Arrizabalaga eta Enaiz Segurola, hauek ere azpeitiak diatozkigu. Txalo bera baino bientzako. Segurola, azpeitiarra.
Sustraeta eta Ana Lazaro Baster. Azpeitiarrak hauek ere, txaro bero bat. Minezka Baster, hementxe.
Zárraga, eta Julen Murgiondo, Bergarakua, txalo beroa.
eta Gorka Granado, Lezo eta Sopela Tarra. Txalomelo bat, burgarren bikotearen txako.
Eta haue dira, Nora, Aizpuru eta Iker Zabala azpeitiarrak. Seitikan lau talde, lau bikote, barkatu etorri da azpeitiak, etxalo bero bada.
lehenengo saria txapeldurentzako izango dira 2 txapel. Badakizue, zenbaitetan, neska mutila, baina 2 neska eta 2 mutilene daude izan dirala, egoten dirala, eta horregatik erabaki da hori. Orduan, aurtengo saria dira 2 txapel eta 300 euro lehenengoa, bigarrenak eramango ditu Garaikurra eta 250 euro, eta hirugarrengo irabazlea bikotea Garaikurra eta 200 euro. Eta gero izaten da, beste irurentzako 100 euroko dieta. Bai, orduan, epaimaikinekoa hori prestatu bitartean, Jon Ostolaza eta Raquel Pujana joko dute fantangoa. Igoko dira lehenengo, 3 lehenengo bikoteak, Jone Arrigaran eta Germán Aramburu, Malen Arizabalaga eta Enaiz Segurola, Jara Sustaeta eta Ane Lazarobaster. Txalo bero bat 3 bikote hauentzako.
baina denbora pixka bat beharko dugu, holtza jaso behar dute, horko maila jaso, eta bitartean, pazientzi pixka bat, garai gabiltza,